Arratsaldeon ikusentzule agurgarriok, asteburu luze baten ondoren gaurko saioa gaiez beteta dakargu, kultura, gastronomia eta nola ez gaurkotasuna. Jada salmentan daude 18. urtez jarraian ikaskoli edo Xiberuko ikastolen saskiak. Ekimenaren helburuak noski bertako ikastolak laguntzea da, baita Xiberuko ekoizpenak ezagutaraztea eta dastatzea. Hermionontzia barrutik ikusi duten lehen bisitarien hitzak entzungo ditugu ere bai, asteburu honetan ireki baita Angelun dagoen 18. mendeko itsasontzia. Eta asteburu honetan ere bai ospatu da Xilaba bertsolari txapelketako azken finala aitzinekoa, jada argitu da nortzuk kontatuko duten azaroren 13 izango den finalean. Horren inguruko xehetasun guztiak hurrengo minutuetan, ez galdu. Azaroaren batetik ikaskoli edo Xiberuko ikastolen saskiak manatu daitezke bertako mozkinez osatuak, azken 18 urteetan egin den bezala. Dila 18 urte ikastolako guraso zunbaitek, Gipuzkoan, Bizkaian eta Araban ezagunak bazuten eta elkar laguntza bat nula egiten ahaltzen beste lurraldekin gogoztatzen hasi zen, eta elki zen, Xiberuko ikastolan badia laboai, badia biskotxegile, badia mozkin hunak etxekoen artin egiten jenak, beraz, denak jabazle izatez, nula gaitza bat sortzen ahaltzen, eta jabaki zen, saskihoien sortzia, saskihoik geohan saltzeko, egu berri sajua huiantzen behizen ebe ara, pada edera izaten halko zela hane bai besta denboetan hebenko mozkinetaz gozatzeko, eta hola hasi zen, emeki, eta ondotik xarea bai handitu da. Azkartze hori bereziki iaz eman zen, asko emendatu baitzen eskaera kopurua, eta beharrik urte bortitza izan baitzen izurritea tarteko. 1500 koli egiten guntin, 700 kolien emendatzi izan da urte batez, eta helbu bezala, baina ber emaitzan egitia, eta mozkin hun hili baten proposatzia, livrezon egune hoitan livratzia importantuke bai, paske jente ki trukkaketa ebai baduk, hegoaldeko jente ki gehien asaltzen jago jale hegoaldien, eta importantuke bai heiki trukkatzi, eta ikusten jago ber uskantako berfedia badugula, eta alkartarzun hoi ebai goxo egiten dik eta hun egiten diko entako. Eta elkartasun hori funtsezkoa da Xiberuko ikastolentzat eta ondorioz baita euskararentzat ere. Egan behar baita ikaskoli hoiek ebai sositur important bat dela ikastolen egunoztako ibilmoldian tako, azimarratuz ikastolak ebai ezinbesteko tresna bat dela Xiberu huntan, etxeko transmisioa bai apaltzen nahi baita, eta euskabizik atxik dezagun, ikastola dela tresna bakarretaik bat gaur egun Xiberuan. Eta elkartasun horren adibide dira bertako bi ikastolak. Proiektua soritan hasi bazen ere, egun Basaburukoa ere sustengatzen du. Bien artean, 121 ikasle dituzte egun. Iniziatiba hoi hasitzen sohutan eta dila 5 urte gu ebai Basabuk ikastolan hasi ginen eskukaldu baten emaiten eta sojuturia partekatuta bi ikastolen artean. Hori bai elkartarzuna jakutsi behar da, Basabuiak peitiarrak bezala zailtarzunak behitutugu, eta Basabuian mozkin hunak behitia, beraz Xiberuan izenin, eta alkarlanin jamaitea bai important da, biek laguntza behar behitugu, eta biek behar interesa kausitzen behitugu xede juntan, beraz elkartarzuna hor, bi ikastolen artin, eta elkartarzuna josle eta ikastolen artine bai. Interesatuei 3 koli proposatzen zaizkie, tamaina eta prezio ezberdinetan. Eta ikaskoli.eus webetik eskatu edo manatu daitezke azaro guztian zehar abenduan jasotzeko. Webgune hoi freskatzen duguna, nun ikusten ahaldian Euskal Herriko gune desberdinak, jentiak biltzen dutina, dena internetez egiten dugu, dena aizatzen du, beraz interesak dina ikusten du, mapa bat bada, ene etxinguian nun bada ikaskolien josteko gune bat, eta manatzen dugu, hoi azabosuan atxikitzen dugun webgunea da, eta bentian bedatzu
eta hamaran guk Euskal Herriko gune guztien ingu egiten dugu banatzeko, eta ondotik jentia juiten da txerka hentsaskiak. Ikaskoliak beraz, elkartasuna euskara eta Siberuko produktuak otarre batean bildurik, Zorita eta Basaburuatik Euskal Herri osora. Alda mugimenduak Biarritzen abiatutako okupazio ekimena amaitutzat eman du. Hauxe zen Biarritzen egindako bigarren okupazioaren helburua. Salatzeko alde batetik gero eta etxebizitza gehiago galtzen ditugula etxebizitza turistikoengatik, eta bestalde Airbnbik ez dituela arauak eta legea errespetatzen. Pisu hau joan den aldikoa bezala agertzen dela hien plataforman deklarazio zenbakirik gabe eta hori legez debekatua da. Hasiera batean prest zeuden bertan 6 hilabete pasatzeko. Azkenean larun batean bilera ireki bat egin eta gero erabaki zuten okupazioa amaitzea. Besteak beste pisuaren jabeak izan duen jarrera dela eta. Berak egiten dauku eta guk sinesten dugu etzakiela legea aldatu zenik eta bere apartamendua herriko etxean deklaratu behar zenik eta baimen bat galdegin, beraz iduriz hori guzia egiten hasi da. Horretaz gain, Airbnb berarekin eta Biarritzeko herriko etxearekin bilerak izan dituzte arazoni irtenbide bat aurkitu ahal izateko. Gai honen inguruan hurrengo egunetan berrikuntzak izatea espero dute. Bien bitartean, Alda mugimenduko kideek argi dute arazo hau ez dela Biarritzera mugatzen eta borrokatzen jarraitu behar dutela. Arazo hau Ipar Euskal Herri osoan da, eta kostalde guzian bereziki egoera larri-larria da, eta importanta dena da hiri elkargoa konpentsazioa bozkatzea eta konpentsazio zorroz bat. Horrek ez baitu bakarrik mugatuko etxebizitza turistikoen garapena, baina ere posible eginen baitu eta etxebizitza hainiz berreskuratzea urte osoan hemen bizitzeko. Mugimendutik gogorarazi dute azaroaren 20an etxebizitza eskubidea erdigunean jarriko duen mobilizazioa izanen dela Baionan. Eta jada 30 eragile baino gehiagoren babesa lortu dutela. Angelun, omia sanduko oporretarako pres nahi zuten Hermionuntzia jendea hartzeko eta Premier jour d'ouverture ici à Anglet. Oporren lehen larun baterako ireki dute azkar ibili behar izan badira ere. Au public pendant les vacances de la Toussaint. Goiz-goizetik bisitariak etengabe gerturatu dira 18. mendeko gudaontziaren erreplika ikusteko. Comme on venait en vacances ici, on s'est dit Oporren aitzakian batzuk Je l'ai déjà vu en construction. eraikitzen ari zirela ikusi eta barruti deskubritzeko gogoz beste hau. Rochefort et il était fermé au moment. Rocheforten ikusterik izan ez zutenak etxeko aukera probestera ere bai, baina denek bat egiten dute. Oui, c'est un beau bateau. Barku ederra dela eta are ederragoa Il avait été décoré un peu au Pays Basque. Euskal Kutsua eman diotelako Hermion Lafayette elkarteko kideek. Konponketa lanak egiteko iritsi zen irail ondoarrean Baionako portura eta gutxienez 10 hilabete eman beharko ditu bertan. Aukera ederra berau ikusi nahi dutenentzat. Bisita libreak eta bisita gidatuak egurrezko gudaontzi edo fragata hau ezagutzeko, baina ibili bizkor izan ere eguraldi txarra ez da aitzakia ikusten duzue benetazko marinelentzat. Eta horren adibide da bisita gidatu guztiak beteta zeudela lehen egun honetan. Sont très intéressantes, évidemment, c'est une visite d'1h30. Oso interesgarriak dira, ordu terdiko bisitak dira. Eta belauntzia sakonago ezagutzeko parada eskaintzen digu eta oso pozik gaude sortu duen interesarekin. Voilà, que ça crée beaucoup d'engouement tout de suite. Sarerak Baiona edo Angeluko turismo bulegoetan zein sarean erosi daitezke eta Hermionen bertan rejoindre notre grande communauté, notre grand équipage Hermione. Ala nahi duenak bazkide egiteko aukera dauka, besterik gabe kide izateko edo bertako eskifaia batu eta abentura berri bat bizitzeko.
Dardarka duzu eskuarekin. Xilapa 2021 bertsulari txapelketak aurrera darrai eta finala aitzinetako 3. eta azken saioa egin dute asteburuan Izburako Faustin Bentaberrigelan. Bertan izan dira Patxi Iriart, Odei Barroso, Egoitz Zelaia, Maindi Buruaberra, Gilen Iribarren eta Joaine Sarraiet bertsulariak. Garaile, Odei Barroso Gomila 516 kakots 5 punturekin. Odei Barroso Gomila. Hiru finala aitzinekotan bertsulari bakoitzak ateratako puntuak batu ondoren erabakita gelditu da zein seikotek kantatuko duen azaroaren 13an Donibane Loizuneko jaialain ospatuko den finalean. Amets Arzailu Santia, Odei Barroso Gomila, Maialen Arzailu Santia, Miren Artetxe Sarasola, Maian Etxoperena Iribarren eta Patxi Iriart Iribarren. Izburako saioarekin amaituko dugu gaurkoan gure saioa bihar arte. Gaurkoz fini da baina gaur ez da deus finitu. Mila eskerren zule hor zaitugu sentitu. Entzuten ta txalo jotzen gozatu ta sufritu.